Arratsaldeon, iraileko udalbatza tokatzen zaku gaur, San Miguel egunez, San Miguel eguna dakau gaur. Eta gaurko gai ordenian dakauz erregu galdereta iatu horretikan, 7 puntu ukiko ditugu, batetikan Uztailan 28ko udalbatzaren ohiko osoko bilkurako akta, onartzea egoki bada. Bigarrenian erabakitako kudeaketaren berri emateko puntu izangoa. Hirugarrenian 2023 ekitaldiko taxi zerbitzuaren tarifaren onarpena egoki bada. Laugarren puntuan 2023 ekitaldirako ordenantza fiskalen aldaketak. Bosgarren puntuan 2022 ekitaldiko aurrekontuaren laugarren aldaketa. Seigarrenean hirigintzarau ordezkotako zebi arrasateremuko xehetasun azterketaren behin betiko onarpena. Eta 7. puntuan dikea luzatu edo ez adierazpena danborzaleak taldeak proposatutakoa. Beraz, hasiko gea, Uztailaren 28ko udalbatzaren aktarekin, zehoz oharrik edo jasotzeko. Beraz, onartuta gatzen da, aktia. Ondoren, dakauz alkate bazpenak Uztailean 176 garrenakin hasitza eta Uztailean eta abuztuan emandakoak amaitzen dira 250 garrenian. Hoien inguruan, oharrik edo eskatzen da. Alkate bazpenen ondoren, hirigintza alborreko ebazpenak dakauz, 258 garrenian hasitza, Uztailekoak eta abuztukoak, eta 189 garrenian amaitzen dira. Horietan, eta azkenik, ongizateko ebazpenen inguruan, 70 garrenetik 89 bitxartekuak eman dira. Eta beti esaten deuna ebazpenetan da, gero ere zoz ikusiko balitz eta argibiden bat edo nahiko balitz, eskatzi bestik ez dauela. Dakizuenez, 3 hilero kartzen dugu udalbatza honta, berankortasun txostena, eta berankortasun txosten hortan pixka berri ematen da. 3 hilekuan izandako fakturen ordainketen inguruan, ezta? Hor, lege aldaketa intzeuenetikan, edo moldaketa intzeuenetikan, 3 hilabetian sartu dian, udaletxean erregistratu dian fakturen ordainketa denborak eta neurtzen dira, eta laburtuta, bisalduzi unidazkeixak eta danordeko informazioa, laburtuta, bigarren 3 hilabetekuan, 208.688 euro ordaindu zian 30 egun edo gutxiagoko epian, faktura guztien 189,23, eta beste 1.191 euro patu zian 31 eta 60 egun bitartian. 707 euro gatu zian 30 egun baino gehiagoko epe baten ordainduta. Hor, arrazoi ezberdinak izaten dira tartian, ikusin beharko litzake bakoitzian segertatu da bila. Betetzen maila beraz da 189, legiak esaten doan epian beraz, parametro barruan gabiz eta arazoik ez da ikusten. Ondoren, dakau, udal jardueraren kudeaketaren egintzak, eta hor dakau, azkenengo udalbatzea eukien duen Uztailan 28an, ordutik ona udia onda, baina, gauzak ere india eta bado zoze kontatzeko, ez da? Atzalde honda noi, gobernazio arlua iloturiko aipamen batzuk engoitzunik. Udia amaitxu da, eta urtero moduan udako balorazioakin hasitzagoz. Kantina diala, sorosliak,
hondartzak eta beste hainbat gauza. Urrengo urterako hobetu asmoz, kantinetako arduria eraman deuenekin eta sorosliekin, bileratxo batzuk etxen hasegea, udako balorazioa etxen hain zuzen ere. Aparkalekuen inguruan, iaz hain gendu moduan, aurten ere galdeketa bat engo deu, urrian ziar. Ez deu, iaz beste galdera izango galdeteki honek, ze nahiko luzia zan. Iaz lehen aldiza zan, dana zan berrixa. Orduan noenguan, iaztik ona izan dian hobekuntza edo aldaketen inguruan galdetuko dugu bakarrik. Esan moduan, urrian ziar engo dugu galdeketia, eta oain arte moduan engo da. Online, eta bustoiak ere jarriko ditugu eraikin publikoetan, udaletxean dela, edo turismo bulegoan, edo erabakitzen da lekuetan. Eta emaitzak urrengo plenoan emango ditugu. Udiakin amaitzeko esan, oroar udia ondo jundala. Eta zerbait berrixa gehitzekotan, zabaleran, esplanadan, hor parke berrixa dakaula. Eta, salbuespen txiki batzuk izan ezi, harrera ona izan du parkiak. Herribidien inguruan, urrengo hilietan, gabonak aurretikan galdonan, gasolineratik galdona dijoan bidea asfaltatuko da. Asmoa da, azaroan lizitau eta gauzatzia. Mizki auzuan, luperixa izan gendun urte hasieran, eta ordutikan eremu hori aztertzen ibili da Ikerlur, eta obrian proiektua uda hontan jaso deu. 200.000 euro inguruko kostua daka. Eta hau ere azaroan ziar lizitatzeko eta konpotzeko asmoa dakau. Eta hauetaz gain, erlepete baserri da dijoan erribidea ere konpontzeko asmoa dakau, eta Laranga auzuan ere 3 gune konponduko ditugu beste hainbaten artean. Urrengo urtiei behi da, egoera eskazian dozen bideak ere identifikatzen bagabiltz, eta esateako Mizkiamendi, nahiko egoera eskazian do, eta konbenta haudeten moduan, aurten urtia amatxo baino lehenu da luperixa konpondu, eta urrengo urtean, urte berrizakin batea, herribidea ikolpein. Eta, beste hainbat ere baditzugu identifikatuta, baina, urtero moduan, auzo-auzoko bilerak engo ditugu, herritxarron eskaerak jasotzeko, ekarpenak jasotzeko, eta eukiko duzu aukeria, auzo eta herribideen berri emateko. Eta mubaerekin ere urtero elkartzen gea, eta burakin ekarpena jaso eta kontrastatzen dugu informazioa dana. Bestalde, uda hasieran, Kaiparetik hasi eta Fliseaino errepide dana margotu zan, nahiko borrauta zabalako dana, eta oain urrian zehar dakau asmoa, Samikoian gureza fabrika onduan da Etxegrizen artean dagoen bide gurutze dana asfaltatzeko. Asfaltatzen danean, margotu engo du bide gurutze dana, eta gero Isabel Obianon espaloia amaitzen da lekutik, tuneleaino eta tuneletikan Fliseaino, espaloia ez doa lekuetan urdinez margotuko da, oinezkua ziurtasuna bermatzeko. Eta amaitzeko esan aipamen moduan, udan San Agustin kalian zati bat asfaltatu deula, hau ere egoera eskazian zabalako, eta herriko sarrera bat izan da, mugimendu handixa daka eta biharra sakalako. Azken bat, ez duzat. Urrengo hastian jerrixan lurrak enduko da, eta hoxen nitxo berrixako katuko di. Asmoa zan aste honetan etxoko, baina baldizak ez doan ez lagundu, urrengo astea atzeratu da. Eta ia santu guztixen eguneako, dana txukun eta perreste jartzen dugu. Moin bai. Atzalde hondan hoi, kirolakin hasiko gea, gaur tokatzen da, lehenengo da behin zorionak ematia, sokatirai, Europako txapelketan parte hartziarren irailean, eta sokatiriakin zehitxuz, dakizuenez, aurten sokatirak 50. urte durren etxeu. Hau dalata, itzaldi hau dalata, Zabielen urriak 13an, atzaldeko 6:00 emango da itzaldi bat, eta bertan prestatuko da, aretua, museo bat esango galiz, museo bat, sokatiriak, azkenengo 50 urtetan, muturo sokatiriak azkenengo 50 urtetan, sokatirien azkenengo 50 urteko historia kontatzen. Hau, aretua netezan museua irikeko urriak 13an, eta urriako eta 3 arte irikitxe gongora. Arekin zehitxuz, kirolakin zehitxuz,
bueno, ez daka eguneko kirolakin ikusisa, baina, bueno, egaineko frontoia. Egaineko frontoia, azkenien badaki egaineko frontoia hor dagoela proiektu bat aterpipintzeko, baina, bueno, egaina zela frontoia lehen egaina enpresa fabrika zauan tokixan dauan eta eremu hori lur kutsatu bezala agertzen dan, ba, endia kata batzuk, lur kutsatuen kata batzuk endia. 3 kata endia, enpresa batekin, eta kata hortan bai kutsadura topatu dela. Kata batean gainea topaturia, nivel batzun nikelenak eta hidrokarburenak nahiko importantiak. Hala ere, bertako enpresiakin neon da gero, Eusko Jaurlaritzakin neon da gero, tamaino horrek ez diak izakientzako importantiak eta eraginik ez daka. Hala ere, honek eskatzen doana da, kata luzatzia. Buruk erdera esatean bezala, una kata eta ia da. Orduan, beste enpresa batekin kontata horreu, eta enbiar deuna da, egainan, kata horrek danak zabaldu. Ikusteko, toki baten dauan kutsaduria konzentrauta edo zabalduta dauan. Kutsaduria toki baten balin badu zentratuta, enbiar dena lur kutsatu hori kendu beharko da. Zabalduta balin badu, eskabazio plan berezi bat enbiarko zen kutsaduri kentzeko. Orduan, bado eskaera bat egainaneko aterpia o teiatu etxeko, hau momentuan parauta do, esan bezala, lur kutsatuen azterketa bukatu, dikusi arte, zekin zartu behar den kutsadur hori kentzeko. Garapenai lotuta, urriak 17an, hasiko berriz mutrikul oratu 5. bono kanpaina. Urriak 17 azarua zeir arte, guztira 1.200 bono finantziatuko dia, bono bakoitza 50 euroko izango da, eta kostuaren 150, 15 euro udalak finantzatuko du, eta 130, 15 euro herritarra. Honek bi helburu daka. Bat, 3 astetan, mutrigo merkatario ostalari izan artian 3.000 euro mobitzia, esan bezala mutriguko ostalari da merkatarien artian, eta 2, udalerriko familien erosketako almena diruz laguntzia. Bono kanpaina honetan aurrik usteko 18.000 euro, zela uda sasoian entzan beste bono kanpaina, urtian ziar, 56.000 euro engo osoan udalak martxan ipini familizai laguntzeko. Gero este puntu importante bat dakauna da konbentuko proiektua. Konbentuko proiektu ordo, hasiera baten nahi dana da enbolbientia berritxo, dano dakiko konbentu ordo, urtia pasatu dala, hori egoera txarra hoian dago, ordoan ordo proiektu bat, enbolbentia berritxu, eta bertan aktibidadiak desberdinetan banatu. Claro, enbolbentia berritzia eta aktibidade martxan ipintzia gutxi gora bera kostua da 4,5 milioi euro. 4,5 milioi euro, orduan, hau lortzeko martxan ipintzia, jore batia 3 tokitxan. Dala next diru laguntzetan, sartureu laguntza eskaeria 4,5 milioi eurokoa, pire diru laguntzeta sartureu beste eskaera bat 1,7 milioi eurotakoa, eta azkena duz diru laguntzetan sartureu beste eskaera bat 1,1 milioi eurokoa. Importantiana dana batera garrisa diala. Orduan, batetik lortzen balin bara X, bestetik lortzen balin bara Y, da bestetik lortzen balin bara Z, azken finean, dano dakigo, enbolbente hori, konbentua zela, bestela espalin bari izatzen, konbentua jauzien gora, hori ondo ipini behar dan, herrixak, diru itxu ipini beharko da. Eta, energia, aspaldixan asko gozentzutzen, energian kostua, gora, datorrela, orduan, energia aurrezteko ere 3 proiektu dakaun martxan, esango nuen proiektua bukatuta dozela, oain esekuzio maia martxan ipini behar deu, lehenengo proiektu esango zen kaleko argiteritza aldatu, horrekin, nahi dana da argixan kalidadia hobetu eta energia aurreztu, proiektuen dado, eta proiektuan arabera
€175 aurreapena egongo da argiteria aldatuta. Esan bezala, inbertsioa X esan gora, baina horrekin engorena da argiterian o kosto energetiko esaten dana €175an hobetu. Hasiera batean dakau proiektu global bat, hasiko goea faseka, eta lehengo fasi hasiko goea herri erdi inguruan. Gero, bigarren proiektua dakauna, udal instalakuntzan energia sortzeko aukera. Esaten bezala, plaka solarako fotovoltaikak ipine. Hori ere ezinbestekoa. Orduan, proiektu ere bukatu da, eta proiektua bukatuta ikusten duguna da udal instalakuntza diferentetan plakak ipinitza, €160 aurreapena ikusten da. Eta azken esango zen, udal instalakuntzan bertan, argiteria aldatu. Hemen ere proiektua bukatu da, eta endeun estudizioan arabera, €155an ahorro energetikoa o energian aurreapena egongo zen. Orduan, gaur egunean gabiltzen biziron egoeri hau ezinbestekoa da, 3 proiektuak endadoz, kaleko argiteriakin €175an aurreapena, fotovoltaikakin €160an aurreapena, udal instalakuntzetan, eta udaleko argiteriakin, instalakuntzan argiteriakin €150an aurreapena. Orduan, guain hasiko dena da, poliki-poliki, honek, o inbertsio honek, exekutatzen hasi. Hala ere, badia inbertsio handixak, diru askontxoa izketan, baina honek ere sartu dena da, diru laguntza diferentetan, aldan neurritzen, diru laguntza gexena lortzeko. Horretxek esango zian, partez. Atzalde hondan hoi, nik feminismo arlotikan nahi noan komentau, jakingo dezu, espero dut behintzat, lotune emakumeen jabekuntza eskola azizala martxan, 2022ko urtarrilean, eta ekain arte egon gehala martxan, ikastaro desberdinak eta antolatu dira, hiruilean behin batzen da talde motor bat, pixkat finkatzeko urrengo betietan ze ekintza mota egingo dian, eta, udan geldik egon geha, baina, berriz hasi gehala martxan, iraiak 12an batu zen, talde motorra, 7-8 emakume elkartu ginean, da hortikan erten deuen ekintzak, eta, izango dira pixkate emakumiok formatzeko, ikastaro desberdinak, aizialdiako gauza batzuk ere egongo dira, eta, laste ertengo dugu egitaraua dana zehaztuta. Eta, hemendikan gonbidatu, hemen emakume batzuk bazozte, da, ekintza horretan da parte hartzeko gonbidatu, eta talde motorren bilerak dozenian ere, talde motor hori irikixea da, eta egozein alda etorri. Orduan, gonbidatu ezozte. Atzaldeon, aldetik komentatzeko, azkeneko plenotikan ona, irisgarretasunak hobetzeko lan batzuk egin dira, San Agustin kalean lehen garoak aipatu deu asfaltatze lanak, eta gero egin dira irisgarretasuna hobetzeko lanak, rotondatik hasi eta komenduko kruzeaino ere, bai aseran alderdi baten da bai bestian, beste hobekuntza batzuk egin dira, goiko plazan ere bai, eta laster aberrazten gehan moian lanak etxen horra aserak ez toz bateri irisgarri, jende asko ibiltzen zala udan eta eskatuta zauan baimena lan etxeko portuan, oantxa aiatu zaigu, atzo edo orainun aiatu da, eta berre datorren hastien edo urrenguan, ja lan horrekin hasten gehan. Bestalde, anai arte jubilatuen elkartia, pixkatu antxe ikusten danoak igu tabernia itxitxa dagoela, garbiketa, pintaketa eta konponketa lan batzuk etxen gozoan momentuan, eta asmoa da, datorren hastietan, alik eta azkarren, pliego berrizak preparatu, aldaketa batzuk sartzeko asmoa dakau, eta aldeketen azkarren plieguak atea, eta gai gehan, alik eta azkarren, tabernia berriz irikitza eukitzeko. Eta bukatzeko azkeneko plenuan komentatu gendun Urasamendiko maldan egon kortzeko lanak ez leipeneatako ginula, atea ginun, 5 enpresa aurkeztu zian, eta 5 horietatik Inacez Geoteknia Vertikalek ere mandeu obraren
beha esango da, obra egingo duena, 109.861 euroko aurrekontuakin beak ere emango deu, segurtasun eta osasun koordinazioa Ingekor enpresak egingo du, eta obra zuzendaritza Iker Lurrek egingo deu. Lehenengo batzarra atzo bertan egin gendun, eta urriaren azkeneko hastian hasiko dia obrak. Kalkulatuta pare bat hilabete justuan emango duela, gabonak aurretikan bukatutzat emateko asmoa du. Erki, eta sakudaketa kontuak amaitzeko, ez dago aipatu, Iriagirreko igogailuan esleipen prozesua ere burutu degula, eta mangabe gatu dela, desierto gatu da, inor ez da presentatu, ibiliga pixkate ikusten interesa agertu zeuen enpresa batzukin harremanetan ipiniga, eta, ikusteu posibilidade egon daitxekela, dentizi ere muekin bisak batea eta igual errazu izan lehikela eta berri izatako dugu, dentizi ere muekin, kanpofuleko kanteratzeko zaurrekin. Eta azkenik aipatzia, ez deulako aipatu, Galbaixo gunean, 700 sinatzaileren, gehixoren, baina, 700 inguru, zagetemen aurrian. Zerrenda batekin lagunduta, idatzi bat jaso gendula, udalai galdera batzuk einaz, edo proposamen batzuk einaz, eta hori bere tramitazioan do, idazkaitza zerbitzuan, bere bidietzen do, aiaukoa horren erantzunare, horrekin lotuta gaurre azkenengo puntuan dakaun adiazpenare etorri zaku, eta gero jarrengo dugu horretaz, baina, bai jasotzia herri galdeketa udalari eskatuz, sinaduren zerrenda batekin, sinatzaileen zerrenda batekin eskaria jasota dagoela udaletxean. Horrek esan da, 3. puntura sartuko ea, eta 3. puntuan dakau 2023 ekitaldiko taxi zerbitzuaren tarifa, hau, dakigunez, urteroko egiteko bat izaten da, gure herrixan dabilen taxizak bere tarifak legian eukitzeko lehenengo udalbatzatikan pasatu behar izaten da, gero herrikua eramaten da eskualdea, eskualdetikan lurraldea, eta amaitzen dugu Jaurlaritzan, eta geure tramitia da herriko tarifak, hau da, herri barruko tarifak onartzia. Orduan, ogasun batzordian komentatzen ibili ginanez, eta elkartetikan nintziguten proposamen bat, eta biztandanez, guk proposamen aurra ontzat eman gendun, eta, numeruak ordoz, kopuruak ere ez dialako hundixak, ez dake aldaketa hundirik, baina, esango dugu, hemendik aurrera, etxendan, tarifa minimua gehatzen dela 5,97 euroan, eindako kilometro bakoitzeko 1,49 euro izango dela, eta itxaron ordua 19 eta 89, 20 euro sentimo bat gitxiokin izango dela. Beste gabe, hori da proposamena, eta ogasun batzordetik aldeko irizpena bisaldu zen, eta horrekin gatoz. Beraz, ez dut uste, bine zoz esateko. Beraz, aldeko bozkak, tarifa onartzearen aldeko bozkak, hau batez onartuta gatzen da, tarifa. Laugarren puntuan dakau 2023 ekitaldiko ordenantza fiskalen aldaketak. Ordenantza fiskalak ere izaten dira, garai hontan plenoa ekartzen dian gai bat, eta hau ere ogasun batzordian ibilinean komentatzen, eta nahiko adostasunez ikusi gendun, igoerarik ez aplikatzeko arrazoiak zozela, eta proposamen horrekin gatoz, ezta? Igoerarik ez aplikatzekoekin. Urtero izaten da zea bat
zaborren tasia izaten da beste zerga eta tasa guztietatik kanpo gehatzen dena pixkat, mankomunitateak bixaltzen digun faturian araberako izaten dela, edo aurrekontuaren araberako izaten delako, eta urten ikusitza zetorrean mankomunitateetikan eta gure indarrian dakauzen 2022ko tarifak mugitu gabe 2023 ere erantzun gozakola, horre ere aldaketeik ez da planteatzen. Gainontzian, egin genuen kalkulo bat, 1,5 altzatuta zergak eta tasak, udalak irabaziko leuken izango liakez 10.000 euro inguru. 10.000 euro inguru horrek udalantzako ehuneko oso txiki bada, 6 milioi euroko presupuesto baten, eta baloratu gendun egokixo zala herritxarron boltziua, ez diru asko dalako, baina bakian lagatzia eta igoerarik ez aplikatzia, udala izortzen dion kalte ekonomiko ez dalako haundixea. Datorren urtean gainea eukiko ditugu bi ingurua bar kontuan hartzekuak udal ekonomizai lagunduko dizuenak, batetikan 2023an izango ditugun amortizazio gastuak izango dialako desente txikixauak 2002kin alderatuta, 110.000 euro gutxiagori izango dira, eta horrek orduan lagunduko digu 10.000 euro igogabeko hiek zehazta, aurretzen. Batetik hori eta bestetik ematen duanez, ondikan urrian jakingo dugu iso, baina pentsatzekoa da foru funtsa, udalaren ekonomian diru sarrera garrantzitsuena dana, pentsatu leike oso positibo etorriko dela, eta horrek ere onura ekonomiko bat ekarriko diola, sortuko diola udalari. Beraz, bi kondizionante edo bi ingurua bar horiek kontuan hartuta, horrentza fiskalak ez igotzia ez da izango arazo bat udalantzat. Beraz, igoerarik ez aplikatzia proposatzen da. Aldaketetan, bat, bi, 3 eta 4 aldaketa proposatzen dira, batetikan eraikuntza instalazio eta obra zergetan obari berri bat proposatzen da, 95%ko obari bat izango litzake, energia berriztagarrien sistemak instalatzerakoan, hori zergan, eta dagokion tasan ere 100% obari bat. Zergan 95%ko obarisa planteatzen da, eta ez 100%a foru arauak horrainoko muga ematen digulako, eta tasetan berriz, geuria danez tasak ezartzia, hor 100% obari bate planteatzen da. Hirugarren aldaketa bat ere proposatzen da kiroldeiko tasetan, saio birtualak izpinin eta BTS geletan, hori kiroletik datorren proposamena da, eta hor, bazkidia 2 euro eta 25 euroko tasa bat ezartzia, eta ez bazkidiai 3 eta 50. Eta laugarren aldaketa izango litzake tasa berri bat sortzia, udalak antolatu edo udalak deitu ditzakeen esaminetan parte hartzeko azterketa eskubideak. 10 euroko tasa bat ezartzia proposatzen. Beraz, igoerarik ez, eta 4 aldaketa horiek. Bi obari, kiroldeiko tasa eta azterketa eskubideen tasa. Hori da proposamena. Gure aldetik, horrekoan ere, pasau ginen batzordetik eta bat etxen dugu. Azkenengo urtean nik usteet danok benetan igarri duela zenbat garestitzu dan bizitzia, hasi erregaixak, elikadura dela, argixia gaza, eta udalak aldoan neurrixan mentzat bere tasa honek igorari gabe lagatziakin bat etxen dugu. Bat etxen dugu, esan dezu ez diola gorren beste bere ekonomixe afektatzen, ni uste gainea udala ondo dagoela alde hortatikan, eta danok eskertuko dola, herritxar bezala. Igorek ez zipi.
Bueno, gure partetik baitere, baikortasunez onartzen dugu aurtengo ordenantza fiskalak. Hain zuzen ere, ontsen justo dau puri-purian zergen debatia, estatu osoan. Zein bajatzen duan gehien eta zeintzuk ez, eta horrekin bai gatazka dago. Guk ikusten dugu, alde batetik baloratzen dugu ariketa bat, alkateak aipatu duen ariketa burutu izana. Hau da, bat 1,5ko igoera inpaktu hori neurtu, ze suposatzen duen udalantzako, eta gero erabakiak hartu. Hori ariketa osasungarria da, ze azkenian, Xabirre bai aipatu du, eta alkate baita, gaur egun, aurtengo egoera ez da oso itxura honekoa, esango dugu, eta ez dugu ikusiko dugu inflazioa berak zelako bidea egiten duen. Baina ikusten duguna da bere-berean ordenantzak mantentzea oso ongarri izango da herritarrentzat, baina beti ere jabetuaz udalak bere diru iturria herritarren gandik jasotzen duela neurri batean. Beraz, ezin dugu banatu ariketa, onelako ariketak, udalaren beharrak neurtzen dituen ariketak, eta herritarren ondasunak babesten dituen nolabait. Beraz, zentzu hortan, baikortasuna. Gero, honekin lotuta, ordenantzan barruan dago beti aipatzen duguna, gure taldeak behintzat beti aipatzen duena, urtero, otaren inguruko hausnarketa, ez da izango arrazoi gure boska aldatzeko, baina suposatzen dugu, espero dugu urteren baten aiatzea momentu bat erabakitzeko bai kanpotarrak edo herritarrak ota ordaintzen duten berizketa hori nolabait aldatzea. Uste dugu, jabetzen baseate, Saturaran edo Hondartzako parkinari dagokio. Herritarrak ez dugu pagatzen, da azkenian udalak eskaintzen dion herritarri, neri barne, herritar bezala neri ere, eta nik aprobetzatzen dut, onura bat, hau da, ez pagatzea ota bertan. Baina da, uste dugu udala kanpotarrekiko diskriminatzailea, eta alde batetik pizkat ez gaitu desanimatzen herritarroi, gure ibilgailua Hondartzara kasu bakoitean eramaten. Beraz, hau urtero, hausnarketa urtero egiten dugu, esan gabe ezin nintzen gelditu. Beste guztiekin ados. Osondo, boskatu ingo dugu beraz, 2023 ekitaldiko ordenantza fiskalen aldaketen aldeko boskak, hau batez onartuta. Boskarren puntuan dakau 2022 ekitaldiko aurrekontuaren laugarren aldaketa, kreditu aldaketa. Eta hortan, hau ere ogasun batzordea eman gendun, azalpenak eman genitxun, baina, batzorde kide etzeatenok, nahiz da jakitun egongo zeaten, azkar baten esatia, nahi diala bi partidatan diru gehigarrixak ipini, batetik herri bidietan eta bestetik energia eraginkortasuna gauzatzeko lanetan, baten herri bidietan nahi zuzene nahi dia gehitxu 350.000 euro, eta energia eraginkortasuna gauzatzeko lanetan 150.000 euro. Bisak ere, aldaketa bisak, finantzatu nahi dia, diru zeintzako gerakinetikan 500.000 euroko gehigarri bat eginda. Herribidietan, lehen garuak ustet esan duela, Saturraren Galdona bidea asfaltatu nahi da, hori pixkat urtean ziarreko lanketa baten ondoriozko zea bada, plangintza baten barrukua, eta bigarren lana nahi da nahi da, Miskiamendi bidea zieran, agerre pareko hortan, ia zintzan luperi bat edo lur mugindu bat egonkortzeko lanak. Asfaltatzi izango litzake
129 gehi zuzendaritza gehi osasuna, bai, 150 bueltia, mugitzen nahi dugu horra, eta Mizkiamendiko lur mugimendu egonkortze hori jungo da 196.000 eurota. Gero honek eslipen prozesua eta berria, eta hor hobekuntzak eta honlik ez, baina bueno, diru horietatik abiatuko dira. Eta bigarren lerrua esan detena, energia eraginkortasuna gauzatzeko lanen lerrua, hor, lehen aitorrek aurreratu dituen horiedanen barruan, herriguneko argiteria aldatzeko aurreko legaldizan hasi izan bidea, lehenu ere bai, baina hor aldiro eitzen dian pauso horietan, pauso bat geixo nahi dain, eta herriguneko argiterizan aldaketa nahi da gauzatu, eta bestetik futbol zelaiko argiteri fokuak eta ere bai, horren motivazioa azken nian da, konsumo altuko zea dialako ezta. Hoxe ba, hori proposamena. Bai, hau ere aurreko puntua mesela aurrekoan ogazunian komentatu ginen, eta ipatu bakarrekan kreditu aldaketa hau, kantidadez handixa marra dela, 500.000 euro dira, eta, udaran aurrekontua kontuta hartzen dut, diala 6.000 euro, porcentaje handitxua da, baina eraberian bat etxeu aurrera hemen biharko proiektua dela. Orduan, ondo ikusten dugu plantamentua. Gauza bera, Xabierrek izan doan gauza bera. Handia da kopuru sendo bat, 500.000 euro, baina egin beharreko gauza dira, perminazkoak gauza bera. Erki, beraz, boskatzea pasauta, 2022 ekitaldiko aurrekontuaren laugarren kreditu aldaketaren aldeko boskak, hau batez onartuta. Seigarren puntuan dakau, hirigintza arau ordezkoetako C2 Arrasate eremuko xehetasun azterketaren behin betiko onarpena. Hau hirigintza batzordean landutako gaixa izan da, eta atzeo ere alkoholitzatekein, baina 2022ko ekaina udaba hasiera jungo nahi, eta 2022ko ekainean arkitektuan aldeko txostenakin noski, alkate bazpenez emantzan hasierako onarpena, xehetasun azterketaren hasierako onarpena emantzan, gero prozedimentuan barruan intzan hori argitaratu prentzan eta Gipuzkoako aldizkari ofizialian, eta legezko epian ondoren, jendaurregian egon ondoren alegaziorik egonetzan ez, eramantzan batzordea informatzeko, eta batzordeko irizpinakin gatoz, behin betiko onarpena emateko. 2022 goz, baina hau prozedimentu hau, bintzate hirigintza batzordekok badakigu noiztikan datorren, ez da? Aspaldiko kontua da, baina oain pauso hau ematentzako. Zoze, nahi behar tramiteko erabaki badata. Beraz, C2 Arrasate eremuko xehetasun azterketaren behin betiko onarpenaren aldeko boskak, hau batez, Joseba, onartuta. Hau ere. Lehen komentatu duten bezala, 7. puntuan dakau dikea luzatu edo adierazpena, denborazaleak taldeak proposatuta, hemen nahi dut pixkate aipamentxo batein, eskatu zalako aurkezten zeunak eurak taldiak letzia, baina gai ordeneko puntu izanik, hemen astero batzen gehanok badakiguola funtzionatzen dugula, baina hemen egoten danak ez daki ez da. Bi saio ukitzen ditu, bat maikuena eta beste bat publikoena, beraz, maiko gai ordenian sartzeko, maiko ordezkaixok irakurri azaldu debatitu beharko genduke, eta beste aukera bat bazan,
pleno ondoren proposatzaileak irakurtzia eta salpenak emati, ezta. Bueno, aukeri eman zitzakuen, maixan dakau geixa, beraz geukengo deu irakurketa, geuken geu debatia, eta gero jarraipena emango dixo. Bai? Lehen aipatu duten barkatu, konfunditzen bat nahi, baina, zazpireun da piko. Sinatzaileen zerrenda horrekin etorritxako idatziaren bueltakua da, beraz gaur eukiko deu debate hau, eta gero gehatuko da, sinadurakin aurkeztutako idatziari eman beharreko erantzuna. Hori pendiente dakau, aiaukosako momentua, nik uste urriko udal batza izangoa, lehenengo espada, baina bitxartian hau dakau eta honi ekingo izau. Beraz, izaskoni eskatuko jo letzeko mesedez, batez neuri atzeen emateko, neuletu beharko neuke, baina... Badira gutxienez 22 urte, Mutrikun portu berriaren plan bereziaren eztabaida hasi zela. 80ko hamarkadaren amaieran eta gure arrantza portua babestuko zuen babesdikea eraikitzeko aldarrikapen historikoaren oinarrituta, Eusko Jaurlaritzak portu berriaren proiektua prestatu zuen. Gure flota xumearen segurtasuna bermatzearen aitzakiaz, Mutrikuko ia baia osoa hartuko zuen neurriz kanpoko portu berria eraikitzeko. Eusko Jaurlaritzak eta herritar askok ondo genekien arrantza portu deituriko ura ezin izango zela diseinatu bezala egin. 1989ko Jaurlaritzaren ingurumen txostenak argi uzten zuen bezala. Horregatik, proiektu ura zatitu eta faseka aurkeztu zen. Bera gauzatzerakoan izango zuen eragina arintzeko eta herritarroi poliki-poliki irentziaraziko ziguten proiektu bihurtuz. Inolako zalantzarik bazegoen, lanak hasi eta urte gutxira, garbi ikusi zen arrantza portu berriaren beharrik ez zegoela, baina proiektuak bere horretan jarraitzen du. Arrantza portuaren plana erabat ezeztatu arren, Mutrikuko udaleko bi alderdi nagusik dikea luzatzea defendatzen jarraitzen duzue. Eta gero proiektua aurkeztuko dela esan, baina horrek ez dauka inolako zentzurik. Urte luze hauetan proiektua aztertzeko nahikoa denbora izan baita. Dike hori luzatu eta bere osotasunean portu berriaren zatiba baino ez da. Beraz, portu berririk ezpada behar, zertarako luzatu behar da dikea. Uraren kalitatean, alkoholeak olatuan, paisaian da beste hainbat alorretan eragingo dituen kalteak kontuan izan da. Guzti hau azaldurik osoko bilkurari hurrengo puntuak babesteko eskatzen diogu. 1. Mutrikuko udalak Eusko Jaurlaritzari Mutrikuko porturako dauzkan asmoen inguruko azalpen garden, publiko eta zintzo bat eskatuko dio. 2. Mutrikuko udalak herri galdeketa gauzatu eta emaitza jakin bitartean, lanak eta mugimenduak gelditu daitezen bere eskura izan badituen baliabide guztiak martxan jartzea. Eta 3. Erreferendunaren emaitza errespetatu izan dadila. Mutrikun 2022ko irailaren 23an. Oso ondo, eskerrik asko. Maixan gozen hiru taldiok eukiko deu tartia, geure mozio honen inguruko gure iritzixak eta gertzeko, gure irakurketatxeko edo gure esateko dakona esateko azkenian. Baina bai, nahi detela gauza bat aurretik esan, ja ondal urte batzuk ere esan nuan, modu publikoan esan nuan, orduan benetan pentsatzen nolako eta gaur benetan pentsatzetelako, haindik ere pentsatzetelako, ala esatet. Ustet, ja 56 urte, alkatetzan 8. Eta herrixakin lanian beste hainbat urte, 20 behin mintzat. Ez dut ezautunik mutrikuar bat, herrixan kontrako lanian dabilenik. Horrekin edetesan, iruditzen zatela, gai hontan ere, iruditzen zatela danok gabiltzala herrixan alde. Bakoitza bere posiziotik, bakoitza bere ikuspegitzik, bakoitza bere pentsamendutik. Baina ez nahi pentsatu inor herrixan kontrako pentsamendutan dabilenik. Iruditzen zat hori aurretik nahi dut esan, iritzi ezberdintanak
ulertzekoak edo, bintzat, zilegitasun baten baitxan ulertzen ditutelako, ezta? Eta nire pentsatu danok ulertzen dugu laula. Hori esan da, urtea luzia izaten ari da, otzailean ikuste eukiko endula lehengo notizia ez da, dikian obria zatorrela, gero hor prozesuaz izan, eta udia ere luze junda, mutrikun. Udia luze junda eta udia luze egin dugu esango neuke. Eta horre esangoet, danon artean egin deula luze. Hortan, ibiligea esango neuke elkarri arre txikixak botatzen, txikixak, batzuetan handixauak, tak, eta tartian, batzuentzat gizurrak edo egixak izan estiazenak, bestetan bestientzat egixak eta gizurrak egixak ez, edo gizurrak, ez da izek kalifikatu bipini, baina, enfin, bakoitzak ulertu ditu bestienak eraso moduan edo bere kontrako posizio moduan, ez da? Eta horrek, pixkan nahazmen ere sortu deu, eta giro gaiztotu ere, esango neuke, bizi izan degula aldi batzuetan bentsat, ez da, udan ziar. Ez denei baloratu, zertzuk izan dian egixak, zertzuk izan dian gizurrak, bakoitzak bere sentipen euki deu, bakoitzak hartuko zituen letu ditunak modu batea bestea, seguru danok sentitzu degula mina bakoitzak bere minetik, eta hori da errealidade bat hor dakauna. Udal aulki hauetatikan entzun eta letu bihar izan ditugu nahi lotuta, iruditzentzat, udalakin edo udalari zuzenduak onartu ezin dituten gauza batzuk agertu diala, baina hainbat aldiz esan deten bezala, ez den nahi hori nire iritzi soila izatia, nire iritzia ez da beste inona baino gixo, eta iruditzentzat hor udalai zuzenduzako zen hainbat eta hainbat kontu, iritzixetatik baino arutzo, oinarri zendu haua bihar duela. Iritzi batek oinarri zendu eukitzeko. Eta iruditzentzat, indian plantamenduetan, batez ere udalari eskatuz herri galdeketa eta antolatzeko eta, hor badakitz interpretazioa danetakoak indiala, baina hainbat okitzean esan deten bezala, iruditzentzat, interpretazio gokizien den behar doala, lege jendiak. Orduan hor txosten juridikoa eskatuta dakau, eta txosten juridiko horrek lagunduko digu iritzi oinarritu bat ematen. Lehen esan deten bezala, eskaria mai gainean dakau, 700 piko sinaduren zerrendak lagunduta, eta horri erantzun bat eman beharko xau, udal batzatikan, aiatuko momentu hori. Esan gendun bezala, txosten juridikoa dakaunean lehenengo irukuan aurkeztuko deu, hiru alderrixok jakin dezagun zezaten doan, eta gero baitxare da gure gogua, aurre oskatu gendun bezala bilera bat danbortzaliekin, azken baten, horre ongea, zango neuke lubakitatik edo trentxeretatik arrixak botatzen elkarri, eta batzar baten bintzat elkartu ginean, eta batzar hori naiz eta bakoitzak bere ondoizuak eta baina batzar baten zan, eta batzarretan elkarri hitz egitea eta nik uste beti dela lagungarri, eta txosten juridiko hori aiatzen zakunean eurakin ere batuko gea, eta azalpenak eman gutxu, agertuko deu, han esango dana, eta handik aurrakuak itzeingo deu. Baina txosten hori egon arte nahi atrebitzen, ize baloratiboik esaten, lehen esan detena, izango dalako nire iritzia edo gure iritzia, baina gure iritzia ez da izango inon iritzia, baino geixo iritzi dan neurrixan, ez da. Gero, eta ja, por alusiones esaten dana, ez da, horre mozioan esaten da, bertan aipatzen da, Mutrikuko udaleko bi alderdi nagusik dikia luzatzea defendatzen jarraitzen duzue. Ez dut uste
olako baiestapen borobilik indegunik dikiaren luzeatzearen inguruan, defentsa hortan, gure aldetik bentsat, eta nik uste danon, edo bentsat gure bi etxietan herrixan bezala, danetako iritsi zelako, eta kolektibo guztietan, esango nuke, etxe barrutik hasitza gaina. Etxe barrutik hasitza, egongo dira guraso, seme alaba, andra gizon, anai arreba, danen artean, egon lehik ez, bataren eta bestearen aldeko jarrerak. Orduan, gure etxian ere, gure alderrizian ere, bateko eta besteko iritzixak doz, eta sekula ez duen defentsa irmo bat dike amaitzaren inguruan. Da hori letziak harritxuan gaitxu ez da, eta pixkat ezadostasun ere agertu beharko horren aurrian. Gure ahotik bintzat, uste dugu ez doala olako ikerten sekula. Bueno, hor, lehen esan detena, udalai eskatu, baina hemen iritzi izan jauzi gabe, jaurlaritza da horren eta jaurlaritzaren eskumenetan eskutatu gabe, geure horgoz, baina realidadia hori da. Eusko jaurlaritzaren kontu badala, eta udalarekin etxendan enpeño hori, etxia zilegi da, baina ez du konpartitzen. Mozioko puntuei begira esaten danean, jaurlaritzak Mutrikuko porturako dauzkan asmoen inguruko azalpen garden publiko eta zintzo bat eskatu behar dela. Nik lehenengo pentsa onduan zala, martxandan obrian inguruan ez da, esaten duan, honek gardentasuna esateu eta publikotasuna eta informazioa eman deue, eta esateu hori nahikoa ez dela ulertuta, baina betetzen dugu, espedientia nolabait, legia betetzen dugu, eskegitzen dugu interneten, ordo danontzako eskuragarri, eta ordo informazioa. Baina, kide batek esan zian, Joseba, baina ez da hori, eskatzen dana beste zoze da, efektibamente, hori da, eta geroko zer ez da. Geroko kontu horretan, eta obran inguruan ere bai, guk udal bezala eta alderri bezala ere bai, hiru alderriok egon ginalako batuta portuetako zuzendariakin, da jaurlaritzakin, hortaz. Han transmititu zigutena hauz, gauza garbiz izan zen, dikia luzatuko da, eta barruan ez dikua ize, plan berezisa berritxu arki. Orduan, horri buruzkoa da puntu hau ez da. Dauzkan asmoen inguruko azalpen garden publiko eta zintzua. Guk jaso gendun bezala agertu dugu, dikia eta gero estatu horrela ize, harik eta plan berezi berrizia etxendan arte, baina egia da, hauz jaso dugula hori. Bueno, guke horri iruditzen zat, kompromisu hartu behar dugula udal bezala, eta iruditzen zat alderri bezala ere bai, danok ez, lortzeko, hitzetan da hauz esan diguten hori, modu formalian idatziz mateko, ez da? Bixaretzi, beste lasaitasun bat eukitzeko. Behintzat, dikia eta gero entzun ditugun mezu horrek, ez da, eta komentatzen genduna, ez dialola kontuak, ez datozela piztinia betetzea, ez datozela danborrak entzea, ez datozela ez dakizeta. Hori behintzat, indarrian dagoen plan bereziaren garapen hori, ez dela etorriko, hori eskatzia egin deu, esan zako ezet, berri zengo deu, eta idatzizko zea bat jasotzeko esperantzatan behintzat. Horretako bide batzuk egon lehik ez, eta bide ezberdinak jorratuko ditugu. Eta hori esan da, ipatu detenez, indarrian dauan plan berezia, hori askotan erabili izan da, onartuta dauan horixe dalako, mutrikusazioa onartuta dauan bezala, edo kanpo futbolak kendu eta parke batein eta etxe bizitzak etxia onartuta dauan bezala. Eta 5 pisoko garaje bat etxia aurreikusita dauan bezala, eta hainbat kontu aurreikusita dauan bezala.
pentsau, aurreko arau zuzideixuetan Mutrikun tren estazio batera aurrekusi izan, eta niontzan, planotan onartuta. Horrekin esan nahi dut, onartuta otia eta plan baten baitxan jasota otiak, ez doala esan nahi, derrigor hori etorri behar danik. Gero beste kontua da, aurreko plenuetan ere esan genduna, eta ala pentsatzia ere zilegi iruditzen zat, bakoitzak eukitzia, bere beldurrak, bere susmuak, bere... Baina hor, nik uste, konpartitzen dugula, gure beldurrak eta danonak diala. Danborzalienak, batenak, bestienak, eta nik uste, herri guztienak. Oain eta gero ere izango dira. Bigarren eskarian esaten da udalak herri galdeketa gauzatu eta emaitza jakin bitartean lanak gera daitezen bere esku izan dituen baliabide guztiak martxan jartzea. Hemen lehen aipatu dugu, baina iruditzen zat gauzak esatia beti da arraso, dudagabe, eta ahal izatia da bat, eta edo nahi izatia da bat, eta ahal izatia beste bat, eta hemen topetxeu argi eta garbi ikuspegi juridikoakin, ez da. Iruditzen zaku eharra izango litzatekela hor planteatzen dana, baina momentua ez da ikusten batetik egokia denik eta bestetik iruditzen zaku olako obra baten gainean, olako erabakiak udalantzako ez dala erreza hartzi, ez da. Hirugarren puntuan ere esaten denean, erreferendumaren maitza errespetatu izan dadila, hor ere nik uste herriaren hitza errespetatzia dudagabe, ez dut uste inor horren kontra egongo danik, baina errespetatu behar doana da erabakimena daukanak. Guk, udalak hartzen ditugun erabakisetan, herritxe galdetzen badixau, eta herritxik ateatzen den erantzuna kontuan hartzen badeu, gure erabakisa moldatu ginke, geure erabaki dian neurrixan. Guriak ez dian erabakisetan, iritzia emango deu, eskaerak engoitzugu, baina erabakisetan ez dakau eskuz hartzik. Hitza guk errespetatu gai, guk herrixan hitza hartu eta gure erabakisetan eragin dezakegu, gure erabakiseak ez dira zen gunieta engenezake herrixan iritzisa eraman, agertu eta herri honen hitza erakutsi. Orduan, errespetatu izan dadila eskatu engeinke, eta guk errespetatu ere bai, baina lehen esan deten bezala gure erabaki mailan. Hortik aurrea hori ere zaila ikusten dugu. Bi puntu hauetan ez nahi asko luzatu, iruditzen zatelako bi puntu hauen atzian oinarri, lehen esan deten bezala, oinarri juridikoa ezinbestekoa dela. Eta oinarri juridiko gabeko erantzun bat ematia bi puntu hauei, gure aldetik eta mai hontan jartziak dakan ardurari helduta, arduragabekeri bat iruditzen zat. Horrekin, ez dut esan nahi, erantzun gabe gehatuko dianik puntu hauek, erantzun zozein dugu, baina erantzun borobilaua emango zakue, aurreo, eta lehen esan deten bezala, iruditzen zat bi puntu hauek, sinadurakin batea etorrezan eskarixan ere jasotzen dira, eta orduan emango den erantzunian jasoko dira berriz. Beraz, lehen esan detena, txosten juridikoan zain gehatuta, udal ardurari heldu beharko diogula. Igual, sozaztu izatia, zozen nahi badezue gaineratu, baina gero ere izango dezue astixa. Xabi? Bai. Bueno, Pontxe alkatiak aipatu dituen gauzatzukin ados, beste askokin ez, baina bueno, oan ez gea urtar sartuko. Gu gaur
mozio hau nahi du aprobetxau noski, hemen agertzen dian eskakizunei erantzun emateko, baina baitxeren nahi du aprobetxau iruditzerako dala ordua, ambiguedade batzutan entzutzen du ambiguedade hortatik erten, eta bakoitzak zintzo bere iritzia emateko. Alderdi politiko bakoitzak iritzi zintzua. Jakinda, aldeko jende eukiko dela, bestatzuk ez dugu ondikusiko gure planteamentua, baina zintzo jokau biegu. Ezin dinga beti ambiguedade nebili, beti pelotia kanpoa botatzen, jaurlaritza, legia, nik uste dia denbori euki deula danok aztertzeko. Informe juridiko hortako erantzuna zein aldan izan ere, nik uste dano bakigula. O bentsat, bi aukera asko gota, ez tozo gehi aukera. Orduan, gure bentsat jarrera gaur kontan da, mozioa erantzun bai, eta baitxeren beti indeun bezala geure posizioa, baitikia, barneren moniguran, garbi azaldu. Garbi azaldu, eta irutzako momentu egokixea dela, plenua, herritxarrak YouTubeen ikusteko aukeria, herritxarrazko urre usate, orduan gunei dau, garbixak eta klaruak izan. Gure posizioak, geure apaltasunean eta gure humildadiak. Gu gauzak usteun bezala. Pizka luze jungore igual, baina ne ustez gaixo mesira. Hasiko ne pizkat aurrekarixakin, nundik aiatu garona, eta esan, 20 urte badiala, mutrikuko babes dikia udalian ordezkaritza zuten alderdi guztiek hau batez onartu zutela, eta 2026an, obrak martxan hasi ziren. Osa, la hostia, barkau. Bost. Urte batzuk beranduago, eta krisiarekin batera, arazo ekonomikoa tarteko, dikea bukatu gabe utzi zen, eta gaur egun ezagutzen dugun dimentsio deitxuran geratu zen. Hortik aurrera, legaldi desberdinetan, Eusko Jaurlaritzak beti adierazi izan dio mutrikuko udalari dikeko obrak bukatzeko konpromisoa. Herri mailan ere adierazpen ugari egin izan dira tarte hontan. Adierazpen hauetan udal talde eta herriko hainbat eragilek dikea bukatzeko borondatea eta eskakizuna azaldu izan dio beti Eusko Jaurlaritzari. Hau kontrastatzeko pixkat labur bada ere, hemerotekan sartuga eta hor dana gertzen da, bakoitzak ze bidera mandoan, ze babestu duan, ze lekutan egon eta ez du nahi honekin gehize ilusa, baina bai, hiru artikulotxo atea dugu pixkat, ikusteko ona nola jaugean, eta bakoitzak ze bidea hartu duan, eta ze erantzunkizuntakan gaurko egunean. Zeba, atzea, etxendian gauzak gero erantzukizun badake. Orduan, atea du hiru artikulo, legaldi bakoitzeko bat, eta jungo gehatzea 2009-ra, Diario Vascon, partidos y grupos de Mutriku piden que se ejecute en su totalidad la obra del dique de Abrigo. La decisión contó con el respaldo del PNV, EA, PSOE y de la izquierda abertzale. El acuerdo también contó con el apoyo de colectivos como Mutriku Bizirik, Mutrikuko Kofradia, Alkolea Intxirri, Portuko Zerbitzu Enpresak, Mutrikuko Ostatu eta Landetxeak, eta bertan dendari elkarteak. Los representantes de estas formaciones se concentraron durante 10 minutos frente al consistorio para reclamar que el dique alcance los 300 metros de longitud previstos, ya que entre 80 y 90 no han sido construidos. Hau da, 2009an, saltongo dugu urrengo legaldira, Joseban lehenengo legaldixan, hau da 2013ko azaruak 15ko artikulu bat, Diario Vascone bai, eta azten da, el disgusto y la preocupación es patente en el Ayuntamiento de Mutriku a raíz de la no inclusión de partida alguna para la finalización del muelle de Abrigo. El mes de junio, Almudena Ruiz de Angulo se comprometió en un acto público celebrado en Mutriku a que se incluiría en los presupuestos del próximo año una partida para concluir el dique de Abrigo. Pero finalmente no se ha considerado, razón por la que el alcalde Joseba Palenzuela ha manifestado que no han cumplido su palabra. El gobierno municipal tiene serias dudas de que una infraestructura tan importante
para la localidad quede sin terminar y mal acabada. Eta bukatzeko, saltoko du 2016 urrengo legaldira, Jose Angelen legaldixan, hitzan, 2016ko otsaiak 18an, do argazki bat babes dike amaitu Park Portaurrean, uste Pinaste egun batero, eta izenburua da Mutrikuko babes dike amaitzeko eskatu du EH Bilduk. EH Bildu Mutrikuko babes dikea amaitzeko proposatu dio Jaurlaritzari, jatorrizko proiektua oinarritzat hartuta. Bai? Bueno, hone dia pixkat, honek hemerotekan tano ditugu, baina nundi gatozen, bintzat, danok jakitzeko, eta askotan ambiguade horrekin ja ez dakigu bakoitzak atzea bida, nun ibili da. Bueno, hau da pixkat hemeroteka zati bat, badoz hemeroteka zabalo de baro, baina, bueno, da pixkat laburpen bat. Hori kontauta, salto etxen dugu 2021 bateko ustailaren otamarrean, iazko ustailea, hau da, orain dela 14 hilabete, eta hau, nik uste fetxa data oso garrantzitsua dela. Hemen Eusko Jaurlaritzak, urteetan, udaletik behin eta berriz eskatutako proiektua gauzatzeko asmoa erakutsi zion Mutrikuko udal taldeari aurrez aurre izandako bileran, aurrez aurre. Beraz, udal gobernuak, kasu honetan Bilduk, dikea bukatzeko obrak 2022 urtean hasiko zirela jakin eta onartu zuen 2021 bateko ustailak 30ean. Ez, otsaila honetan, lehen aipatu duzu bezala. 2022ko otsailean jakin zan, lizitau desleipena ACSri magosakola. Eman saiola. Hortik aurrea, behin ACSri esleitu zitzaionean, hortik aurrea, bilera ugari izan ditu udal gobernuak Puertosekin. 2022ko otsaileko 22an, 2022ko maiatzako 26an, hor 3 taldioko ginean, eta azkena 2022ko iraiak 21an, aurreko hastian. Hemen bain nahi du aipatzeko dalako, eta benetan larrix iruritzu sakulako eta laixe jakinarazi nion Josebai. Egun hortan, Mutrikun bilera izan zuten udaletxe hontan, udal gobernuak EH Bilduk, Mutrikuko, Puertoseko zuzendariarekin, eta bere laguntzaile den Aitor Aldasorekin. Eta Idoia Urbiarekin. Bai, ez dakigu. Eta, bakarrik esan, neko grabi irutzakula momentuan ona bilera hori itxitxeuki udaltaldiak, eta gai hau dagoen bezaleben bor-bor. Herrixan dagoen keskia sortzen. Geure artien ere bilerak egin den gabitz, eta geure burua ustiakin da arduriakin. Etorri Portuko zuzendarixan Mutrikura, udaletxonta eta oposizio ez, berdiak ez guri informatu ere izana, esaku betzat bidezko iduritzen. Beraz, bilerak jarraixak izan dira, eta momentur izan du udal honek informazioa. Ez da esan, uda hontan bapatien etorri den gauza bat. Orduan, pixkat aurrekari honek aipatuta, guk geure jarreria eta geure posizioa esan dugu, apaltasunez eta zintzo. Geuk guzteun bezala. Badakigu, herrixan batzuk ondik usik edula, beste batzuk ez, normalan bezala. Baina guk zintzo nahi du joko. Orduan, guk dikian aurrian nola ikusten dugu, guk garbi ikusten dugu, dike horren aldetzen dugu. Eta iruditzen dugu, dike hori bukatu inberdala. Arrazoiak, batez ere arrazoi teknikuak. Oain 20 urte, proiektatu zan babes dikiak, luzera eta altura bat aurre ikusten zoan. Eta ipatu duen bezala, arrazoi ekonomikoa tarteko ez do bukauta. Gaur egun dauan bezala lagatziak, bere funtzio egoki ez betetzia dakar. Hori, egongean tekniko, ingeniero, arkitekto, desberdinak beti berdin izan dugu. Eta azkera adibide simple batekin, baina ni bentsat ulertzeko ondetortzea, eta azkenean da, lau hankako mai bat proiektatzen bet, eta mai hori irukin lahatzen bet, ni badak lehenu behan du horrek arazuak emagoritxela. Eta berdinak gertatzen dikeakin. Dike hau ez da proiektatuta 20-30 urte behira, hau hemendik 100-200 urte benego da.
moia zarra dagoen bezala. Orduan, hau erdiz purdizkalatzen bada, bonek arazoak emango ditu. Taina ez du bere funtzioa beteko. Horrez gain, hau da, lehen aipatuten bezala, hau da urtietan behin da berriz, ez dezengo udaleko ordezkari guztiak, baina bai ordezkaritza handi batek behin eta berriz, hau da eskatu diona Eusko Jaurlaritzai, behin eta berriz. Hau da eskatu diona, orduan, guk, bai, luzatu inberda. Bai nahi dugu gero, dator beste, dator barne eremua, hor sortuko dan gero, ur lamina hori, piztina eta danborre inguru hori, barne eremua, eta nik uste hau dela benetan, guk igarri duena bentsat, herrixean benetan garrantzia o kezka nagusia sortzen duan gaixa. Hau da, behin dikia haukauta, barruan zer? Zen behar da, hori dana, piztina hori zementoz bete behar daue, egon dia zurrumurruak horren inguruan, eta guk argi nahi dugu esan, eta nik uste Josuak aipatu duen bezala, maiatzeko bileran argi esan zigun Aitor Etxeberriak, zuzendarixak, dike ingo dala, eta barne eremuko plan berezi hori, zarkituta dagoela, kadukotu dagoela, eta plan berezi berri bat etxenestan bitxartean, ez dela ezer egingo. Beraz, hori argi nahi dugu esan. Argia saldu zigun. Saldu zigun, plan berezi baten bera da. Tortako, danon artean, landu eta erabaki beharko dugu etorkizuan zen edun. Bitxartean ez da izango. Honen aritxik eta justo gaina Josebak aipatu duen bezala, aipatu dugu, haoz esan zigula, eta, saiatu behar ginakela idatziz, kompromiso hori jasotzen, egisa da, geukere berdin petatzen ginen, eta deu, horrek eman gulako herritxar danoi, garantizia bat edo berme bat, Eusko Jaurlaritza aldetikan, kompromiso hori izatea, eta hau handala bihazte kontatuak jarri gina justo, portuko zuzendarixakin, eskar hau eginez. Eta... Zer? Parkatu. Usturen hori zabitzela. Bai, parkatu. Noiz, ezin dizu batu zaitela? Batu ez, kontaktua jarri, barkatu. Pase inogi forez. Kontaktua jarri ginen, zuzendarixakin. Bai, eta, eskakizun entzion, eskakizun hausi entzion. Aber, mesedez, eta ja, herritxar bezala, alderdiz da herritxar bezala, mesedez, bilera hortan, indako kompromiso hori, idatziz, herrixak jasotzeko aukerek izango leuken. Honek, usten gendulako honek herrixai, emango ziola, erabateko, mentzan neurri baten, garantizia bat eta pake bat. Jakitzia hor barruan ez dala izikutuko plan berezirik egin arte. Eta gaur, eta hemen dakazu fitxia firmina, justo gaur, eguardik ordubixak hori gutxitan jaso deu, portuko zuzendarixan, idatzi ofizial hau. Idatzi hau ez da niretzako edo guretzako. Hau da, herrixentzako, herrixan aldeko konpromiso bat, eta iruditzako oso garrantzitsua da. Da idatzizkoa da, ez da oskoa, da idatzizkoa, eta Eusko Jaurlaritza, eta prozesuko zuzendarixan firmiakin. Orduan, labur-labur irakurriko dut. Eskertzen dizuet, nirekin kontaktuan jarri izana, Mutrikuko herrian zabaltzen diren zalantza, informazio eta komentarioak azaltzeko. Hainbat alditan, udaletxen izandako bileretan azaldu duan bezala, ez daukat orain, ere arazorik azaltzeko hurrengo lerroetan Eusko Jaurlaritzak portu zuzendaritzaren iritzia dikaren amaierari buruzkoa, eta Mutrikuko portuko arazoei aurre egiteko dauzkagun asmoak. Momentu honetan, egiten ari garen dike amaitzeko obrarekin, Mutrikuko portu barruan beharrezkoa diren etorkizuneko babes baldintzak bermatutak geratuko dira. Azpiegitura hau amaitu gabe dago, eta beraz ez egonkorra da, batez ere klima aldaketaren eta azken urtetako olatuen altuera igoeraren evidentzia aurrean. Obra honekin amaituko dugu Mutrikuko babes dikea. Bestalde, gaur egun indarrean dagoen Mutrikuko portuko plan bereziaren garapena ere agortutzat emango dugu. Hurrengo hilabetetan, beraz, plan berezia berrikusteko prozesuaren tramitua hasiko da.
Prozesu honen, hau da, esleipena adjudikatzu eta bar. Prozesu honen iraupena urteetakoa izaten da. Araututa dago. Eta informazio publikoko, herritarren partaidetzako prozesuak ditu barne. Portuko eragile guztien eta gai honetan interesat duten administrazio kolektibo eta pertsona guztien ekarpena jasotzeko. Etorkizuneko portuaren plan berezia aprobatu arte ez dugu inbertsio esanguratsurik egingo. Dagoena mantentzeri dagozkionak izan ezik. Beraz, guk uste dugu guri iritziz mentzat, nahiko berme dela, herrixontzako, dike bukauko dela, eta plan berezirik egin arte bentzat, horrek ekartzen dara lanketa detxi herrixan, partartze prozesuak eta bar, bestala ez errengo. Guri iritzoko nahiko garanti dela. Hau aipatuta eta, pixkat guk bai dikian inguruan eta barnere inguruan ikuspegideko azalduta, sartuko da pixkat mozioak inaz. Mozioan 3 eskaeretzen dira eta guk lehen aipatu dutena ez, lege juridikoetaz aparte guk nahi dugu gure iritzi eman. Aparte legia ez legia nik uste bakoitzaia gu bentzak hausnarketa indeu, denbori euki deu, bakoitza bere borondatia zein da azaltzeko. Zatet berriz, legiaz aparte. Zein da bakoitzan borondatia? Zela ikuste gauzak? Guk hori nahi dugu argi azaldu. Hemen lehenengo puntuan, ondo, eskatzezako jaurlaritzari dauzko asmoen inguruko azalpen gardenak, nik uste hori dakidan ezmentzat eskatu denean, udalak eskatu izan direnean beti eman diola, eta horrekin ez dako arazoik. Bigarren puntuan, lanak gelditzian inguruan, irutzako hau planteatzia ez dala zuzena. Obra honek martxan jarriko ziela, oain dela urte terdi sakigun. Aurtengo otzailean, azeseri ja ez deitu zitzaion. Orduan, urte erdik itxienez, eta urte terdi badekigu obra honek martxan hasiko ziela. Noiz hasiko zian ere, esan zigun, hau du, udata gero hasiko ziela. Eta behin ere ez da kontrako jarrerarik agertu udaletxe hontan. Guk, Inigo Berdiaken jarrera, bai? SH Bilduk eta ez gure aldetikan, ez teon kontrako jarreraik. Planteatu dian den gauzak, bai ez esantzakue, ondo ikusi dira, eta bere kurtzua jundia, eta gaur da, obran hasian momentua. Aipatu zigut, esan zigun bezala. Ez deo ninoko kontrako iritzirik behin ere. Beraz, puntu hau ere, ez deo ikusten. Eta ero, 3. puntua erreferenduna errespetatzean inguruan, bai nahi dugu esan, guk erreferendun hau da garbixen nahi da transparentiak, planteatzen da erreferendun hau ez dugu ikusten. Ez dugu ikusten. Ez dugu ikusten arrazoi desberdinetxo bat, oain arte esan duen bezala, ez talako behin ere planteau udal hontan, o bintzat, Portuko zuzendari xai, dike hau ez luzatzenenen arrazoirik o iritzirik. Beti ongea, aurtengo bilera guztietan, gu ongean danetan mentzat, eta gure artean barne bileretan ere, nagusiki udal hontan, ongea dikia bukatzien alde. O behintzat, kontrako iritzirik ez da bazaldu, momentu baten ere. Orduan, oan, bin obrak martxan hasi dira, oan, honekin etortzia bezako iruditzen zuzena. Zeba, gu bentzat, garbidak hau, da ala ikusten dugu, dikau bukaungo dela. Hemendik 12, 14, 15 eta dikori bukautengo da. Orduan, iruditzezako gu bentzat, guk, pentsauta, dikori bukauta egongo dara hemendik 15, 16 eta ez dakara atzea hueltaik. Erreferendurak ingorata bere ibiltzia, dala herritxar askoi espektatiba faltzuak sortzia. Da, espektatiba faltzua sortzia. Osea, guk bentzat, ez dugu kontrako ikentzun, beti oain arteko bileretan bai esan dugu, udal honek, eta orduan, guk irutzeko dela espektatiba faltzua sortzia dakigunean dikori bukatu ingo dela. Eta guk, ala sentitzeu, ala esateu, dik hau bukau ingo da. Temedik 15 bukautu ingo da. Ala eskatu dalako beti, eta oain arte ere olaxe eskatu dalako.
Beraz, erreferendum honekin, eta esatu errespetu danak benetan, guk ikustegu, eta sinistu eta dikori bukoengo dela, errespetu honekin, erreferendum honekin segitziai, ez duzu ikusten, bideik eta etorkizun irakanik. Eta bukatzeko ja, barkau, Ja, bukatzeko, Bukatzeko, igual momentu baten ere pixkat ere trabago nahi eta, hiru ardatz nagusi nahi du aipatu, eta zela ikusten gauzak. Bat, dikia jatorrizko neurrixan bukatu behar da luzten dugu. Bi, herrixan egin beharreko lanketak, eztabaidak, parte-hartze prozesu eta abar burutu arte, barne eremua ez da ikutuko, Eusko Jaurlaritzak herrixai luzatutako konpromisua ekarri dugu, eta iruritzezako erreferendum honek ez dakala bideik eta etorkizunik. Eta hori zen izan. Eta gero, bukatzekoan bai, nire partekatu pixka gure taldean gai honekiko dakau sentsazioak, ez? Bizigen herrixan, herri txiki honetan da abilagea, beti, jendia, hau etiketa gartzen, hau da hemengua, hau bestekua, hau alakua, hau ez dakizelakoa. Eta gai konkretu honetan, irutzerako, batzuk dakela jarraizako etiketia herrixan alde lanian, portuan salbatzaile, eskerrak eurai, eta ez dut dudatzen jende horrek eta pertson horrek etiket hori merezitza dakela. Gaina, konfirma gutxo, holaixi dela. Hori ez dut dudan jartzen. Aldiz gudeko sentsazioa, gure etiketiala Eusko Jaurlaritzan lagunak, Eusko Jaurlaritzan mutrikun gainetik, honek portua sementoz betekorigu, eta nahi dugu argita garbi esan, guk mutrikun gainetik izez. Hemen jarritxe gozenak izez. Izan ere, bostok mutrikun jaso ginen, hemen bizigea, eta etorkizunera emetxe jarretxuk egu. Umetan, atxatamakin, dike, danbor, ondartza, piztine inguruan ibiltzen ginen, gaztetan kuadrian zesanik ez, eta gaur atxanaien eran semelakin handik erten gabe. Etorkizunean, horrez izatea nahi dugu. Eta ingurori maitxe dugu eta horreixe dauan bezala egotea nahi dugu. Beraz, herrixa maitxe, sufritxu, herri hau sentitxu, herri honetan bizian danok beste, hogeixo. Eskerrik asko, Xabi. Inigo, zeuritza eman horretik, alusioen gatik, pixkate pare baguzan idiota zen, Xabiri. Lehenengo, juizio sumarísimo indiguzula, de dio, ni mozuitxio izketan enbiatzen duelakoan da, EH Bilduk eman dizue, jokua bat, de dio. Bueno, baina zilegi da, eta bakoitzak bere plantamenduak itxitxu ez da. Hemeroteka aipatu duzu, bat bita hiru eta danak EH Bildu. Pentsatzen dut PNV begirako hemeroteka ere egongo dala, ez da? Eta nik hemeroteka ariketik ez detein. Baina ambiguotasuna eta deriba horren inguruan, dakau ferroga bat 2015ko hauteskundietan, 15 ez, bai, 2015an, EAJ-PNVek, baki beste gehiago dela, baina ikusteko deriba eta ambiguotasun daulako kontuak eramantzuan hauteskunde programan mutrikuzazioaren proiektua defendatuko zuela. Idatzitza du, programan, Eta gero, deriba bat eta ambiguotasun baten baitzen desagertuen da mapatik, hori bai, kostako bidian, mesedetan. Eta beti esatetena, kostako bidia ere, mesedegarri eta danontzako da gauza eharra. Horan kontra dauanik, ez do. Mikroa, barko bat. Baina mutriku zeitzeu variante gabe. Eta mutriku erditxikan pasatzen dira, egunero zenbat ibilgailu, zenbat kamioi eta arriskuak hor zeitzeu. Horren, ambiguotasuna, deriba eta hemeroteka danontzako do, Eta, efektibamente, deriba hori askotan izan leike gauza txarra, baina batzuetan gauza ontzat ere, gauza txarrak on ere bihurtu likez, ezta? Eta alderdi baten barruan dauan anistasuna eta dauan horrek erakusten digu gure taldian iritzi danetakoa dozela, eta danian.
Eta gu ez gala mugatzen iritzi bakar batea, eta hor dakau igual, zea, Ja, baina posizio bat hartu beharko, ba. hartu geu. Ze bide nahi duen hartu? Hartu geu. Betxai hau beharko, ga. Bai. Horren, bueno, hori ambiguatasunana, horren inguruan debatek ez dugu irikiko, baina beste bat oso gogorra iruditu zatena, joder, 2008 bateko ustailaren 30 dakigula obreekin hasi bihartziala. Ni o batzarrotan ez nintzen enterau, o ez nintzen egon batzarrian, baina olakoik sekula ez dugu entzun. Eta Jaurlaritzakin puertosekin dakaun harremanetikan, eta pentsatzen dut beti izan dela hola, zea dakau, akta bat ere ez dauela. Orduan, akta gabeko batzarrak, bakau, guain akordauz izan zan, da batek esaten duena, bestiak ez dugu esango, baina guk ez gendun alako mesurik atea. Guk lehengo notizia obra hori berpiztuko zana, febrairuan eukien duen. Hori bai, eta beti esaten dut, Jaurlaritza beti izan da koherentia gauza baten. Jaurlaritzak beti 2010 urtetik esan dugu, dirua dauanean dikia matxungoa. Hori hola da. Baina, ez zegoen esan, 2008 bateko ustailaren 30 da gure apuntietan behiratzi izango da bestela, Baina, ez zegoen esan, obri amaitzak, dirua dauanean hasingo ea. Baina ez, adjudikazio prozesuakin astea guaz da holako kontuik ez gendun jaso. Edozein kasutan, beste bilera batean jua, hau ja, iruditzen zat pixkat, jos, honen mina matetx, irailan 21 lan batzarra puertoseken genduna. Hemendik aurrera, sokamuturreko zuluak behar ditugunean, da batzarren behar dugunean, ditxun beharko itxu. Joseba, mesedez, berdina. Ez, haura, irailan 21ko batzarra izan zen lan batzar bat. Eta zeba komentatu zen, aurreko egunetan neuki gendulako trifulkatxo bat, eta hori ordenatzeko, eta etorkizuneko funtzionamenduen arauak edo adosteko. Horren, gatu inana, aldiroko bilerak etxeko, zira baten gatu inan, udal gobernuko ordezkari bat, zinegotzi bat, eta teknikari bat jungo ziala, igual jun beharko geha gola, danok batea, eta jungo geha, arazo gabe. Horren, horrek pixkate, baina alare gogorren iruditzen zatena, esatezu apaltasunez eta zintzotasunez jarruten dezuela, eta gero jartzen zate kontaktuan zuzen daixakin eskatzen diozue idatzi bat aurkezteko, eta udal gobernua gaur enterau plenuan. Herrixakin batea, eta gero zintzotasuna aipatzen duzue. Piskat, iruditzen zat... Firmia, behar noiz firmatu? Bai ba. Baina zeuk eskatuta, Xabiri zuzendua, ez udal ordezkari gisa, ez udal moduan, piskat, protagonismo bati eusten, eta nolabait mutrikuko salbatzaile gisa, ez da? Bueno, lehen esan deten bezala, eta ez den nahi gehatu horrekin, lehen esan detena, danok bilatzen dugu mutrekurako onena, bakoitza bere posiziotik, eta oain matrakan hastia alperrikan da. Baina, puntualizazio horrek, lehen esan detena, sentitxu detelako zuzen nian etorrek zakula. Bai, ezin da zuizketan barkatu. Inigo, zeure txanda. Haga bukatzeko gauzetxik, taia benetan, listo. Nik Xabi Izagirre salbatzen, nik Xabi Izagirre ez dut irakurri ere. Nik ez dut irakurri Xabi Izagirre. Alipintzeu, Ipini baina nik ez dut irakurri. De hecho, izketan hon gau zabaltzeko, bixanaka lasmoa, zuzendari eskatzeko mesede, Xabi Izagirre hortik endu eta jota jartzeko. Otan ahalakua. Xabi Izagirre nik ez dut irakurri. Zeuk esan dezu antxe, lehenengo aldiz. Bueno. Bizkat, nahiko korapilatzu izan da, aurreko lepatia. Nik lehenik eta behin nahiko nuke eskertu, hasiera baten, alkatiai, danborsaleak gorri duten mozioa onartu izana, eta gai ordenean sartu izana. Usten dugu mutriku batian gertatzen denaren inguruan debate hau irikitzea ezinbestekoa dela, eta beraz, balore handia ematen diogu, mozio hau gaurkegunean gai ordenaren barruan sartzea. Bigarrengoz, nahiko nuke eskertu modu berezi batean, danborsaleak elkarteko mugimenduko kideei,
egin duten lana eta egin duten ibilbidea. Eskertu eta balorean ipini. Oso baliabide gitxikin lortu dute denbora labur batean Mutrikoko herritar askorengan eta Mutriku ongi ezagutzen duten hainbat pertsonengan kontzientzia hausnarketa bat piztea. Portuko plan bereziaren inguruan, indarrean dauden obren inguruan. Honen adierazlerik honena da jaso dituen babesak. Alkateak aipatu du. 1700 erroldatuak, baina guztira 1.200 pertsona. Gure taldeak mozio honekin erabat ados dago bai azalpenarekin, ados dago bai eskatzen denarekin. Gure ikuspuntutikan 2022 honetan Mutrikuko herritarrei eskaini diezaiokegun gutxienekoa da hau. Zer? Norberak obra hauen inguruan eta plan bereziaren inguruan iritzi bat ematea posible izatea hori batetik. Eta bestetik, udala iritzi honekin bere gain hartu eta defendatzea dagokion erakundeen aurrean. Uste dugu, Mutrikuarren etorkizuna eta hurrengo belaunaldien eskubideak obra honei lotuta daudela. Eta uste dugu, hontaz, denok garala jakitu. Egon gara luze, gai honeri, orokorrian gai honi buruz debatitzen, guk 20 urte daramagu, udaletik kanpo, gero udal barruan, gaur asko egon geha debatitzen, asko egon zeate debatitzen, oin nire txanda hartu arte, eta hori erakusle da, gaiak asko maten duela, ez? Eta galdeketaren inguruan, bebai, batzordetan, hemen, gaurko eguna baino lehenago, egon gara, galdeketaren inguruan debatitzen, batzordetan, guk ez dugu nahi gehiegi luzatzeik. Gero hori hau esate esan ere lehenko intentzio, baina behar bada aipamentxo batzuk egin nahiko nituzke egin hau bukatu, nire lehenko proposamena bukatzen detenean. Nahiago genuke gure partetikan, Herrego Galdere eta sekzioan, Danborsaleako kideei, beraien jarrera, beraien ibilbidea, beraien lana azaldu eta defendatzeko aukera eskaintzea. Gu nahi dugu soilik pare bat ekarpen. Lehengo ekarpena, gure uste umean Danborsaleko kideak eduki beharko zu luketen eskubidea mozio hau lehengo pertsonan aurkeztu eta defendatzeko. Hori da gure iritzi zumea. Zergatik? Hartzen badugu 2001an egon zen erreferendumen eskaera horria, jarraitzen badugu 2005an egon zen herri mugimendua referendum bat eskatuz, baitza ere. Aurtengoa izan da egitasmo bat, denbora gitxean burutiriko egitasmo bat, sendotasunez finkatu dena gure herrian uda hontan. Alkateak aipatu du, uda luze izan dela. Luze izan da, danontzako. Udalentzako eta bestientzako. Baita ere oso luze izan da eta oso okupatutakoa. Orduan, hau esan da, eta gai honi lotuta. Hau da, beraien aukera, beraiek defendatzeko gai ordenaren barruan, diot. Irizpide ezberdinak hartu dira, kontutan, erabakitzeko ia laga, beraiei laga, edo ez. Gu bakarrik 3 apunte izango ditugu honen aurrian. 2004an, herri honek onartu zuen
araudi parte hartzaile bat, bere momentuan, eta gaur egun ere, aintzindari dena. Testu ingurua, herri batasuna, Euskal Herritarrok, alderdien ilegalizazioa, bertan zan, alderdien legea usten dut, garai haietan, eta bi alderdiek, bai AJak eta bai, garai hartan ez dakit herri batasuna edo Euskal Herritarrok izango zen, baina lanketan ibili ziren gu ez ginen udalean, lanketan ibili ziren parte hartzea, guztien parte hartzea nolabait bermatzeko osoko bilkuretan. Eta lortu zen, ez dakit zein eredu hartu zen, baina lortu zen, Estanizo Zinalde alkateak, AJko alkateak, sinaturiko araudi bat benetan balio handikoa. Gaur egun bebai balio daukana. Eta hor, artikulo 21-etikan, 26-ra, jasotzen dira, ze modutan herri eragileok osoko bilkura baten parte hartu dezaketen. Ondaz, batzordetan debatitu dugu, eta gero imeiak bebai trukak eta egon dira. Hau, gure lehenengo apuntea zen, badaukagula oinarri bat. Beste oinarri bat. Aurten, 2022an, Durangoko udaletxean, osoko bilkuran, bi auzokide, gai izan dira, beraiek, gai ordenan barruan, mozio bat aurkeztu eta defendatzeko. Lekuko dakau, eta hemen dakau nahi badezua artikuluan, korreok hartzen duen artikulua, eta beraien eritzi gai honi buruz. Honekin ze esan nahi dugu. Guk ez badegu eskaintzen herritarrei, ez bagea gai eskaintzeko udal bezala edo erakunde bezala, ez bagea gai herritarrei eskaintzeko tresna, parte hartzeko tresna aintzindariak, herritarren implikazioa herrigintzarako gero eta motelago izango da etorkizunari begira. Beraz, hiru apunte horrek, kontuan eukitza, uste dugu gaur, beraien txanda zela, hau aurkezteko. Direnak direla, jarraitzen dut. Mozioan jasotzen den erreferendum honen eskaera. Bebai, egon geha debatitzen, batzordetan, modu zuzen baten, bai alkateak eta bai zebereik aipatu duten bezala, udalaren eskumenak ez diren gaietan, herritarrei galdeketa bat zuzendu daiteken edo ez. Alkatek aipatu du, txosten juridiko baten zain dagoela, orduan hurrengo hilabetean, itxuraz, eukiko dugu honen berri eta honen gauzen berri. Sartu gaitezke, hori momentuan, diskursio tekniko baten, bai. Zer esan dizu? Ez, nahi nuen esan, batzordean, ez da behiratu duen puntuan. Hau da, Mutrikuk 2015an indarrean daukan galdeketa araudia jarraituz, lehengo eta bigarren artikuloak nolan interpretatu daitezken. Eukiko dugu denbora hortako, baina guretzako garrantzitsua dena, hau baino garrantzitsua dena, diskursio tekniko bat, baina garrantzitsua dena, da zer espirituekin bultzatu zen galdeketa araudi hori 2015an, eta onartu zen galdeketa hori 2015an. Eta hortako guk bertako apirilak, 2015ko apirileko osoko bilkurak argibide batzuk ematen digu. Hor bertan, bi gauza aurkeztu ziren, osoko bilkura hortan. Batetik, galdeketa araudia. 2015an oso galdeketa araudi, interesgarria, lana eman zuen, bai debatetan eta bai aurrera ematen, baina oso aberatza. Orduan, bi gauza eraman ziren, lehenengo dokumenta zen galdeketa araudia, eta gero honen lotezletasunari loturiko adierazpen bat. Eta gero baita zauan, idazkariak igorritako txosten bat. Txosten juridiko bat. Idazkariak bere iritzia agertu zuen, txosten hortan. Lehenengo partean dokumentu horren inguruan, 3 alderdiok onartu ginen txosten honen erreserbak kontuan aukita, galdeketa araudi hori bide ematea. Eta bigarrena,
lotesletasunari begira, hor jasotzen da, guretzako esaldi interesgarri bat dena. Udalaz gaindiko erakunde bat denean, udalak emaitza nagusia defendatu eta bultzatuko du erakunde honen aurrean. Hau defendatzeko eta bultzatzeko, gauza bidea ezberdina daude, baina hau jasota dago, eta hau onartuta dago. Hau, barkatu esateko, hau onartu ginen, EH Bilduk eta geuk, berdeak. EAJak aurka bozkatu zuen, loteslatasunari loturiko adierazpen honetan. Eta nik nahiko nukeen, pizkat oin, beraiei hitza eman, datorren txandan, baina, gauza batzuk bai, hau, adibidez, bukatu baino lehen, nahi nuen, honei buruzkoa aipamentxo bat, eskutitzai buruzko. Izan da, impacto total. Gaurko egunean aurkeztea eskutitza, impactuzko idatzi bat. Guri bintzat, gure taldeari bintzat, honek ez digu inolako ziurtasunik ematen. Azkenean, nik gidatu behar banaiz, portuko zuzendariko hitzekin eta hausnarketa honekin, hau hausnarketa bada, eta hemen jasotzen da, gero plan berezia arte, azkenean zuek esaten dezutena. Plan berezia arte ez da ezer egingo. Hori zer da, urteak irabaztea, behar bada. Urteak irabaztea. Gero, parte hartze prozesu burutuko da, erakunde, udalaz gaindiko erakundeen parte hartze prozesuak gure zalantzan dauzkagu. Baina, guretzako hau ez da berme bat. Guk ez dugu hau, eskutitzau, berme bat ikusten. Guk, ni garrantzia gehiago ematen diet, adibidez, mozioa, damorzale mozioan jasotzen den esaldi motz bati. Beraz, portu berririk ez bada behar, zertarako luzatu behar da dikea. Uraren kalitatea alkoholeko olatuan, paisaian eta bestain bat alorretan eragingo dituen kalteak kontutan izan da. Beraz, ez bat egin behar, gaur egun argumentua obra hori beharrezkoa dela, ez dut inolaz ere onartzen. Baina diskusio horretan ere ez dena izartu. Orduan, ondia, nahiko aluzioak, zuek bion artean, bi alderdien artean, eta hortekan ni bakarrik gauza bat esan nahi nuke. Dikian obrak emantzat ematia eta hori jande ukitzia eta gero-gerokoak hori pentsatzia, hori ez da gaur egun egokia. Reflexioa orain egin behar da. Eta atzea bueltaik ez da egongo atzea bueltaik dikea luzatzen usten badugu. Eta gero, espektatibat faltzuak sortziana, egitasmo honi erreferituaz, ez, justo kontrakoa. Etorkizun bat, behintzat, hausnartea. Etorkizunari buruzko hausnarketak luzatzea, baina ezer hasi aurretikan. Eta hori da dakauna gaur debatian. Eta nik honekin, bukatzen den momentuz, eta, ontsa, suposatzen dut, irikoko dela, tuai gabe gure boska baiezko izango da. Baina beraiek egingo dut ezketan. Eta berriro ere, eskertu, beraiek egun horbiltzea, konpartitzea. Bigarren bueltek ez duengo, baina hori esan dezunean inigo irizpideak eta lehen komentatu duguna, galdeketan inguruan iritziak iritzi kualifikatu antzako oinarri bat biharko dugu. Jasoko dugu eta partekatuko dugu inigo. Eta herri parteidetzen ados, ere bat ados, herri parteidetzen aurren biharrela, aurrera pausuek eman biaiala, eta horren adibide badakau adibidez, gaur egun udal batza bintzat, ez da izen lagun ongoian gaure ikusten, baina hainbat lagun ongoia. Hori ere aurrera pauso bada eta bate hau etxietan jarraitzu alizati ere, ez da makala. Eta azkenik inigo,
jandeukitzia eta ez dela egokizia eta espektatiba faltzuena eta niri askotan erakutzi die 2017ko akta hori eta hori zeuk ere esaten zen duen 17an. Eusko Jaurlaritzak erabakitza da amaitzia, amaitxu ingo deu, eta herrisei parte hartze prozesuekin da nastatzia ez zala egoki. Horrean planteatzen zen parte hartze prozesu eta horrean etzan egoki eta zilegi iruditzen zate, gaur egun galdeketa eta gu gaina ez goz aurka. Gau iruditzen gabeti planteatzen inkestak eta olako gauzak eta herrisei galdetzia jakina. Guk ez duen egoki ikusten, baina iritzizan gainetikan jakingo deu, udala arduratzia horretaz. Herrizan iritzizan jakitzia nik uste danontzako dala beti ona. Hori sekula ez da izango kaltegarri. Gero horrek ze balixo dakan, baina bueno. Gero nik itzan egin hartu momentu baten. Bai, Xabiek eta Binigo bisok bizkat historiko ibilbide indezu eta pentsatze datu importante bat esan beharko gendukela. Xabi, esan duzu 2016an egitzan agertu zela Mutrikuko EH Bildu babesdikia amaitzeko eskatu ziola Jaurlaritzari. Amaitzu, kasu horretan zan, dana esan behar da, dagoen horretan amaitzu edo lusatu. Herritarren erabaki edo nahi nagusisa defendatuko gendula esan ez. Almudena Ruiz de Angulo aipatu dezu, bilerak intzian, 3 alderdi xabeakin, 2016an, eta bertan herri galdeketaz hitz egin zen. Eta danok, 3 alderdi hartu genduen konpromisu 15 egunetan Jaurlaritzai proposamena bialtzeko. EH Bilduk, bere lanak egin zituen, herri batzarreintzoan, eta bileran erabaki batzuk hartu ziren. Bat, dikia behingoz amatxuin behartzala, lehen esan deten moduan. Dauan horretan, edo lusatuz, eta herritxarren erabakisa, herritxarren hitza edo nahi nagusisa defendatu ingo gendula. Hau, Jaurlaritza bialdu zan, eta arrezkero ez da hartu inolako erantzurik. Itxura deniz Jaurlaritzak ajoi baten daka hautza hartzen. Almudenak inindako bilera horietako baten azkenetan, EAJak, adirazizoan Elizardik egin zuzen ere, eta Gambrazu bertan zinan, herri galdeketa ingo balitz, euran botua libri izango zala. Izan ere afiliatuak edo salien artian, iritzi desberdinetakoak, iritzi desberdinak zozeleta. Hori da guk esan duen azkenian. Jendean hitza dakeulat, iritzi desberdinak dakeulat. Gure hausnarketi ere zintzua dala esango neuke. Ordan berriz esango dugu, herri galdeketa eta herrixan naizen aurrian, herri galdeketa danen alde gozela. Talen alkateak esan duen bezala, txosten juridiko eskatuta dakaula, eta posible baldin bada, saiatuko gehala bideratzen. Xen egin noan esan beste gauza asko ere, baina berriz errepikatuko nintzateke orduan iruditzuza datu hori importantia dela. Bai, berbada igualazteko bizoi esan, kuriosoa berriro ere ateatzea 2016ko kontu hori, 2017ko kontu hori, horrelako konbentzimentua bazeneukaten dana posible zela, galdeketa bat posible zela, obran inguruan, portuko obran inguruan posible zela, orain ze pasatzen da, orain zalantzak zeba sortzen dira. Sinismen berdinarekin orain galdeketa hau egiteko gaina zuzte agintian, ez dakazu arazoik hori aurrera emateko. Txosten juridikoa behar dela? Bai, behar da, borondatez behar delako. Borondatez, norbaitek erabaki dezutelako. Guk ez ginen. Txosten juridikoan... Legalkin behar delako... Legalki behar delako txosten juridiko bat, galdeketa aurrera emateko. Araudi badolako, inigo. Araudi bado, baina araudi izan ez du kontemplatzen txosten juridikoen behar danik. Hori da, lehengo berriza jasotzen dutena, txosten juridikoak beharra hortako danik. Hori da. Orduan, 2017 famatua, hirugarren, azkenengo, ez dakit, laugarren aldiz.
azaldu ginen plenuan bertan. Azaldu ginen kalaputxeko eskutiz baten ondoren. Berriro ere idatzi bat egin behar izan dugu. Ez den nahi gehiago luzatu ere. Gentozen, testuinguru batetik, zala, justo, eskutitzonek sinatzen doan pertsona berdinak eginiko txarla batetik, bilera batetik, bi astelen hau, Santo Tomas egunean, non argitu zuen, bueno, ez dakazue zer erabaki biharrikan. Ja, hau dana martxando, kofraitza martxando, hau ja, guk ideiak arri bidakau. Gero, geneukan, hau baino pizkat aurreo, EH Bilduk zalantzak egin zuan Eusko Jaurlaritzara bidali eskari bat ikusita ze aurre kontu zauan dedikauta urrengo urtean 2018an portuko obren inguruan. Ikusi zuan ezabala nahiko. Eta ondoren, ezabala nahiko, hau da, soziala kontemplata, 400.000 euro. Justo, bilera. Eta ez da bilerak etortzen dira, informazio jasotzen den momentuan. Eta hau, zalantzak argituz, EH Bildunen zalantzak argituz mozioan, jasotzen da, testuan gainera ipintzen du. Nola Eusko Jaurlaritzak esan digu 400.000 euro asignatu duela portuko obrak bukatzeko. Beraz, orduan, gure kezkazan, zetarako nahi dute galdeketa, presioa sartzeko Eusko Jaurlaritzari obra hauek aurrera eramateko, edo benetan, ikusten dut, pentsatu gututelako, momentu una dela herrizai galdetzia. Gure zalantzak genauka. Egon gaitzezke, oker edo ez, gure zalantzak genauka. Egun ginen batuta. Bertan, EH Bilduko ordezkariekin. Eta beraz, hor ez genaukan garbi. Eta hor egon ziazen bi mozio. Bat, portuan ingurukoa, portuko eta bestia, kofraixan ingurukoa. Eta bileran agertu ziazen, bere haien azalpenak, Aitor Etxeberrian azalpenak izan zen bi gaien inguruan. Eta eman zigun nahiko itxura txarra. Osea, jaso ginen ekarpenak. Eta hau, prest gaude beste edozein pertsonai, hau guzti hau, idatziz bialtzea nahi batuten. Baina guk, elementu hauekin, ez ginen ukatu, eginen abstenitu. Abstenitu da ez bai, ez. Bisetan. Baten, abstenitu baginan, bietan, bigarrenian ere, koherentziaz, batzat ginen. Abstenitu ingo gea. Ni bi gauzatxo nahi noan zen plenorretxa izburuz, Bat, ezakizuela zer nahi ginen, parte hartze prozesu bat. Urrengo puntuan esan zuan Jon Naberanek, eta irakurringet, bestalde, eta guk ez dugu inolako birajikin, bestalde, lehen dikearen aldeko zela gaineratu du, alderdikia EH Bildu, dikearen aldekoa zela. Baina, denborak erakutsi diela, beharrezkoa dela, parte hartze prozesu bat gauzatzea. Denboraz gabiltzen. Eta abstentzioari buruz basakizun, abstentzioarekin, alkateze Jose Angelen boto de kalidadekin eseskoak ertetzen zola. Basakizun. Bai, dakagun materi... Barkatu, dakagun informazioakin, genuken informazioakin posizio bat. Posizio baten eraketa. Vale. Eta orduan, neri esan ditzu ze aurrekari euki ginen. Ze aurrekari izan ginen. Bai, Eusko Jaurlaritzako ordezkarizekin, eta bai, jaso ginen dokumentazioa, EH Bilduk egin zituen azkenengo pausuak. Horrek zalantza sortzen zizkigun. Erki, nik uste zak puntu hau hasi deten bezala hasikoet, nahiz da batzuetan gaitza ibitxu zeniztia ez da, baina danok gabiltzala mutrekuren alde, nik uste. Hori nire pentsatu eta ala sinisten dut gaina. Boskatu ingo du mozioa, boskatzeko dalako gai horreneko puntu den aldetik. Beraz, dika luzatu edo ez adierazpenaren aldeko boskak, aurkakoak,
eta abstentzioak. Beraz, aldeko bozka bat, 5 kontrako eta 7 abstentziokin ez da onartzen. Mozioa. Xabi, Inigo, zehoz galderaik erreguik? Inigo. Beraz, iraileko plenua bukatutzat emango deu, urrian batuko ea berriz. Eta,